Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Ur korronte soilak baino askoz gehiago dira ibaiak, ekosistema biziak dira, elkarren artean lotutako hainbat elementuz eta izakiz osatuak. Denbora luzez, ur iturri gisa erabili ditugu pertsonok, eta bertan isuri ditugu gure hondakinak, ibai ekosistemak berak araztuko zituelakoan. Zorionez, aldatzen ari da kultura eta orain, iraunkortasuna lehen ez den da. Ibaiak bizitzaz betetako ekosistema oso baliotsutza hartuta, ur biltegi soil gisa hartu beharrean. Gizakien bizi kalitatearekiko eta ekosistema urtarren ongizatearekiko kezka estuki lotuta dago, eta hori lortzeko funtsezkoa da ibaiak garbi izatea. Baina zer da ibaia garbi izatea? Ekosistemari eragiten dioten hiri hondakin solidorik edo kontrolik gabeko isurketarik ez izateaz ari gara. Baita ibaiko berezko elementu naturalak ibaiertzeko landaredia edota urek natural garraiatzen dituzten materialak izatearekin ere, besteak beste. Beraz, ibaiei buruzko beste estereotipo zabalduenetako bat azalduko dugu oraingoan, Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean. Harriek, egurrek, loiek, harrikoskorrek eta beste elementu natural batzuek urak eta ibilguak zikintzen dituztela dioen topikoa, ibaien ur goraldiekin lotzen den okerusteko zikinkeria. Datozen minutuetan, gure ibaiak garbi mantentzeko eta irtenbide iraunkorrak sustatzeko moduari buruzko elkarrizketa bat sustatzeragoaz. Haien mende garen espezie eta ekosistemen hobe beharrez, etorkizun osasungarriago bat bermatzea helburu. Elkarrizketarekin bat egin nahi? Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta Flubiotopikoak. Flubio zer? Flubiotopikoak, uraren inguruko topikoak, urari buruzko uste okerrak, alde batera utzi beharrekoak. Ibaien ibilguek eta ertzek tokian tokiko landare estalkia behar dute egoera honean egoteko. Era berean, emariek solidoak, jalkinak, landaretza, egurila, orbelak eta abar garraiatzen dituzte, arroan barrena bildutakoak. Kasu horietan, ibaia zikin dagoela eta garbitu egin behar dela, landaretza ostotsuan moztu behar dela, edo eroritako harriak, enborrak eta orbelak kendu behar direla pentsatzen dute pertsona askok. Landaretza duten ibaiak ez daude zikin, ordea. Izan ere, ibaiertzeko landaredia, bere forma eta geruzetan, funtsezkoa da ibaiaren kalitate ekologikoari eusteko. Ibai ibilguaren gainean eroritako landarediak edo egur ila deiturikoak bezala, ibai ekosistemari mantenugaiak emateaz gain, arrain bizitza mantentzeko mikrohabitaten aniztasuna errazten du. Bizi korridoreak dira ibaiak, sedimentu ugari garraiatzen dituzte, eta habitat baliotsuak sortzen dituzte fauna eta florarentzat. Harriak, errekak eta legarra besteak beste, ekosistemaren zati garrantzitsu bat dira, eta ez dira zaborrak, bizitzeko aztegi bat baizik. Arrainek eta batrazioek besteak beste, elementu natural horiek erabiltzen dituzte erruteko eta beren habitatak sortzeko. Beraz, giza hondakinak dira ibaietako zabor edo zikinkeria bakarrak. Plastikoak, bidoiak edo eraikuntzarako materialak esaterako. Horiek bai zaborra. Herri tradizioan, ur goraldien errepikapen naturalarekin lotzen da gaizki deituriko zikinkeria hori guztia. Hori dela eta, ibaiak garbitzeko eskaera betierekoa horrela ibilgu arruntetan ur goraldien emariak mantenduko direlakoan. Naturak bere oreka eta zikloak dituela jakin behar dugu ordea, eta garrantzitsua da horiek errespetatzea eta oldarkorez jokatzea. Ibaia dragatzeak kalte geomorfologiko eta ekologiko izugarriak eragiten ditu adibidez.
baina gainera, Oker ibai garbiketa deiturikoek ez diote batere mesederik egiten ingurune sozioekonomikoari. Lehenik eta behin, alferrikako eskuartzeak direlako, izan ere, urrengo ur askoko sasoian edo ur goraldian garbitutako leku berberetan pilatuko ditu ibaiak berriro materialak eta neurri handi batean, jatorrizkoaren oso antzeko morfologia berreskuratuko du. Bigarrenik, kaltegarriak direlako. Izan ere, albo ondorio negatibo ugari eragiten dituzte, hala nola higadura erregresiboa, ibaioea sartzea, ondoak modu irregularrean aldatzea, edo zubiak, harri lubetak eta beste egitura batzuk agerian uztea besteak beste. Laburbilduz, kalteak askoz ere garestiagoak dira garbiketarekin lortu nahi ziren onurak baino. Egia esan, hiri hondakin solidoa kentzea da ibai batek behar duen garbiketa bakarra. Izan ere, mekanismo natural eta aldizkako baten bidez garbitzen da ibaia, ibai goraldiekin. Esan bezala, ibai ibilguak berea du urri xuria, bertan sortzen den bizia, eta etengabe garraiatzen eta sedimentatzen du. Jakin behar dugu, ur goraldiak emari handiagoa dakarrela, eta indar handiagoa duela ibaiak berezko dituen jalkinak garraiatzeko. Ur goraldia baretzen denean, ibaian behera geratzen dira sedimentuak eta jalkinak. Etengabeko dantza gertatzen da garraiatu eta sedimentatu artean, itsasora heldu arte, eta ibaiaren ekosistema bizirik egon dadin laguntzen du. Beraz, errespeta dezagun ibaiaren berezko legea, eta utz diezaiogun 100.000 urtetan egin duen bezala jokatzen. Orduan, zera galdetuko diozu zeure buruari? Lagun dezakegu gure ibaiak garbitzen? Nola? Jakina, lagundi ezaiokegu ibaiari garbiketa lanetan, eta oso modu errazean. Lehenik eta behin, hondakinik ez isuriz. Ondoren, ibilguko zaborrak kendu besterik ez da egin behar. Pilaketak eta egur hilak kendu behar dira zubietatik edo presetatik, baldin eta bertan geratu bada eta inguruan urmaila handitzeko arriskua areagotu badezake. Horiek dira garbiketa eta mantentze lanetako jardunbide egokiak. Draga itxurako delako ibai garbiketa ibilgua suntsitzeko jarduera da, eta ez du balio uholde arriskuak murrizteko. Draga batekin ezin bermatu ohiko ibilguan ur goraldiaren emariei eutsiko zaienik. Argi dagoena da ondorio larriak eragin ditzakeela, bai ingurune naturalean, bai ibai ertzean dauden erabileretan, ibaian behera sortzen den dinamikan gertatzen diren aldaketen ondorioz. Higaduraz, ezpondak eta azpiegiturak agerian geratzeaz eta abarrez ari gara. Herrialde gisa bete behar dugun erronka da giza premiak betetzea, sostengatzen gaituzten ekosistemen beharrak errespetatuz, ibaien beharrak alegia. Harriak, errekarriak, areak, legarrak, harrikoskorrak, loiak, egur naturalak edo ibai ertzeko landaredia ibaiari lotuta daude. Ez dute inolako uholderik sortzen, eta funtsezko funtzioa betetzen dute, bai ibai ekosistemaren osasun ona lortzeko, bai urak bere errazen egin ditzakeen ibai ertzeko erabilerak babesteko ere. Ibaian benetan soberan daudenak gure hondakinak dira, baita azpiegituretako pilaketak ere, bertan eraiki ditugun zubiak edo bideratzeak besteak beste. Euskal hidronimia, kulturaren eta uraren arteko harremana, Euskadiko urbideskak, bertako pertsonaiak, topikoak, hori guztia eta askoz gehiago, uraren tantak podcastaren urrengo atalean. Jarrai ezaguzu uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.